Nik gaurko saioan intzarekin batea aurkeztuko dudana da irakurketa sustatzeko estrategiak, zer egin daiteken horren aurrean, eta nire atalaren abia puntua izango da, ba, magisteritzako ikaslekin izandako esperientziak eta inako ikerketak, eta bueno, hortik saiatuko naiz azaltzen, ba, zeintzuk izan daitezkeen estrategia eraginkorrak eta interesgarriak ikasgeletara eta eskoletara eramateko, eta zeintzuk ezain gomendagarriak, ez? Orduan, pixka bat labur bilduz, hainbat puntu aipatuko nituzke, ez? Gomendagarriak izan daitezkenak edo kontuan hartzeko ideiak izan daitezkenak, ez? Bat izango litzateke irakurketa partekatzea, ez? Irakurketa banaka egiten den zerbait da, baina nik uste dut azken urtetako esperientziak erakusten duela, ba, irakurritako hori besteekin partekatzea dela gomendien bidez, dela tertulien bidez, da bide eraginkor bat izan daitekeela, ez? Bigarna izango litzateke ipuin kontaketa eta irakurketa ozenari lekua egitea, ez? Aurre hezkuntzan egiten den zerbait da, baina lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan ez hainbeste, eta nik uste dut hori ere mantendu daiteken zera baliabide edo estrategia bat dela eta emaitza honek eman ditzakena beste maila batzuetan, ez? Bestalde interesgarria iruditzen zait bueno, lotzea irakurketa sormenaren alderdiarekin, ez? Zaude, irakurketa eta idazketa batera lantzea, eta bueno, ba, irakurritako liburu, ipuin, poematik berri idazketak sortzea, bersioak egitea, literatura horrekin jolastea, izan daiteke modu bat bueno, irakurketa bera sakontzeko, ez? Baita ere, irakurketa eta sormena lotzea beste disiplina batzuekin, ez? Ba, irakurritako liburuetatik ikusentzunezkoak egitea izan daiteke bide bat, edo irakusketak egitea, edo ilustrazioak sortzea, edo alderantziz, ez? Ilustrazioetatik testuak sortzea, hau da, sormena ere ez izatea bakarrik hitzezko sormena, ezik eta irakurketa hori lotzea bestelako disiplina batzuekin, ez? Bestalde, uste dut hori guztia egitearekin batera garrantzitsua dela eskaintza zabala egitea, ez? Bitartekariek, irakasleek eskaintzea aurre eta gazteei genero askotako liburuak, testuak, poemak, album ilustratuak, album mutuak, komikiak, oda, eskaintza zabala egitea, eta eskaintza zabal horretatik gero ikasleek, ba, bueno, bere interes eta gogoen arabera, ba, egokitzea irakurketa biek, ez? Eta azkeneko gomendio izango litzateke, ba, ikasgela bera pixka bat zabaltzea, ez? Ikasgela, irakurketa ikasgelatik harantzago zabaltzea eta bilatzea formulak, ba, irakurketa izan dadin adin desberdinetako aurrak lotzen dituen zerbait, oda, helduagoek gazteagoei ipuina kontatzea edo irakurtzea, eta baita ere hezkuntza komunitateara zabaltzea, ez? Oda, ba, familian implikazioa bilatzea edo loturak bilatzea bestelako eragile batzuekin, ez? Esaterako udal liburutegiarekin edo tokian tokiko, ba, eragile kultural eta literarioekin, ez? Eta, bueno, azkar esan da, ba, horiek izango lirateke nik, edo, hauk izango dira nik hitzaldian proposatuko ditudan sei gomendio edo oinarrizko ideia horiek, eta, bueno, intzak gehiago proiektu zehatz baten berri emango du, Galtzagorri elkarteak martxan jarritako proiektu baten berri, zuzen bitartekariak formatzeko aurten martxan jarri den proiektu baten berri, eta pasako diot. Ba, hoxe, Ibonek esan duen bezala, nik hitz egingo dutena da Galtzagorrik Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean 2017-2018 ikasturtea martxan jarri duen proiektu bati buruz, eta bain zuzena da lotuta Ibonek esan duenakin, ez? Ikusi da, ba, formazio beharra dagoela irakasleen arten edo, eta gure helburua da proiektu honekin laguntza eskaintzea. Alde batetik, kalitatezko liburuen ezagutza falta horri erantzutea, horregatik eskoletara joaten gea, ba, liburu mordo batekin, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzarako 25 bat liburu, eta DBH-erako 15. Orduan, liburuekin jutegea, baina ez horri bakarrik, liburuak eskaintzeaz gain eta hauek aurkezteaz gain, gure helburua ere bada, ba, teoriatik praktikara jauzi egiteko dagoen zailtasun horri ere erantzutea, eta horregatik ba, egiten dituguna da ere bai proposamenak eskaini. Abiatzegea Ibonek aipatu dituen klabe horietatik edo, eta hori oinarritzat hartuz, ba, proposamen praktikoagoak eskaintzen ditugu. Liburuak aurkeztu, eta liburu horiekin lotutako, ba, praktikatxoak. Baita ere sormenarekin lotuz, irakurketa partekatzearekin, eta guztia daude horrekin lotu da.
Eta hori da egiten duguna proiektu hortan, da nik azalduko detena itzaldian.